Gogo eta utz eta baketsu hartan murgilduta egon zen, harik eta dorreko erlojua goixeko irura jo zituen arte. Eguna lio aurrean nola erritzen zuen ere ikusi zuen. Orduan, berak nahi izan gabe burua zeharo beheratu eta eman zuen azken arnasa. Goizean goiz, garbitzailea etorri zenean, indarrez eta presakateat dan bajoz, halakorik ez egiteko sarri eskatu zioten arren, behin bera helduz gero etzeko guztien loa galasteraino, hasian ez zuen ezer, berezirik antzeman Gregorri egindako ohiko bizita laburrean. Nahita zegoela geldi-geldi pentsatu zuen, iraudorena eginez, zentzu osoran gabe zela iristen zion. Gregor klimatzen hasi zen, erratz luzearekin, arrakastarik ezean, baina asarratuta. Bultzaka hasi eta bat ere gogor egin gabe arrakasta eraman zuen jarri zen erne.